Ai, ama, oraindik 9 hilabete falta dira lasterketarako, baina ni dagoeneko entrenatzen ari naiz. Abentura oso berezia izango da, zergatik Anbotoko Marik, Tartalok eta Basa jaunek parte hartuko dutelako. Eta orain, inporta ez bazaizue, entrenatzen jarraituko dut. Guazen. Kaixo, Maialen, hemen zeraia. Ni bai? Ni entrenau. Prest nao, ja, Mariren koba traileako. Izena eman bazu? Ezena, eman behar dut. Bai. Bai, noiz da zehazki? Azaroak 10. Azaroak 10. Bueno, hemen dakau Maialen, antola ezaietako bat, eta kontatu, hau zer da, lasterketa bat o abentura bat? Guk definitu dugu abentura bezala. Abentura. Ze lasterketa urruti gehatzen zaigu, lasterketa goikoa. Horrek animatu dinei, abentura salia naiz da. Bueno, zemuz moldatzeak kosinatzen. Bueno, gaizki, Gaizki ez? Bueno, ba ikusiko zue lagunak, elkarrekin ingo dugu untxi bat, ikusiko zue gixauta, gero hemen polenta ingo dugu krematua, eta glaseatutako barazki batzuk lagungarri bezala. Adi lagunak. Bueno, lagunak eta Maialen, garatuko izuet pausuz nundik noa ebiliko gehan, bale? Esan deun bezala ingo dugu untxi bat, pepitoria erara, eta da gixatua. Ingo deuna da, puxketetan moztu, gatza eta piperra bota, irineti pasa, eta prejitu. Gero, lapiko hortan bertan, ingo deuna da, tipulina bota, baratzuri pixkat, ondo goxatu, eta gero horrea bertara, botako dugu erramua, azafraia, ardo txurila, eta bukatzeko salda. Eta gixatzen utziko dugu. Baina berazteko majau bat ingo dio. Majau horiteko, emendakago gila, ingo deula lapikuan pixkat gorritu, armendolake bai, eta arrautza egosi ingo dugu. Eta gero, hasieran erabiltugun baratzuri ale pare bate bai hartuko dugu, hasieran ez dugu utziko saltzan baizik, hartuko dugu gero majau horiteko, eta ingo dugu morteruan, ogila, armendolak, gorringua eta baratzuria dena majatu, eta horrekin ingo dugu gixaua aberaztu, bale? Eta hori izangoa gaurko plateran oinarria, eta esan dugun bezala polenta krematua ingo dugu lagungarri. Polenta krematu iteko emendakau esnia eta gurina berotu ingo dugu, berotu ostian gatzan puntua jarriko jau, polentara sartuko dugu, lau guelta emango xio, eta utziko dugu hor goxatzen. Eta gero ingo dioguna da gehitu, gorringo bat gordinikan, baitare intxaurrak puxketetan eta gazta raiatua. Ordu nuntxian onduan jungoa lagungarri hori, eta gero ere bai jungo dira barazki glaseatu batzuk. Hoi goitugu puxketatxo batzu nahi duen bezala, bolatxoak ateatzekoakin bolatxoak ateatanak antzeko usteko, eta gero ingo deunean sartai batea bota, olio pixkatekin salteatu, eta ondoren botako dugu salda guztia utziko dugu murrizten, da hor glaseatu ingo dira, eta jarriko dure bai lagungarri gure platerian. Ados? Oso, ondo. Bueno, hau esan da, inber dugu lanain pixkaten, eta mingaina lleban aldi berian, bale? Hori ondo iten dugu. Bale, hori ondo itezu, ezta? Bueno, bitipulin hauek laukitxotan ingo eskiazu. Bale, txortenak eta puntxak hor bota, organikoa, sakarrontzira, eta ni bitarten jungo naizena da untxia garbitzen, bale? Bueno, untxia badakizue, aragi txuri-txurila oso ona dala, eta bakizue, entrenatzen nahi naiz, eta ondo prepatu jardet. Eta bestei gabe. Kontatu iguzu, Maialen, nola hasi izan historia hau, abentura hau? Azkenean, mendiko lasterketen munduan, mugitzen geanak, beti berdina gea más o menos, eta hor bazegon talde bat, kanpotarrak ziena batzuk, bai Kataluniatik, bai Madridetik, onega karrera eta etortzen dien jendea, ez korrikalari bakarrik, parte hartzaiek bai, baina beste batzuk die, arbitrok izan dienak, antolakuntzak ibiltzen dienak, enpresatan darenak, eta beti esaten zuten, zeo zerrein bar deu, eta egie da, Euskal Herritik kanpo, mitologiaren mistizismo horrek asko erakartzen dituela. Bai. Eta orduan hasi ginen... Kanpotarrik gure mitologia horrek asko erakartzen ditu orduan, eh? Bai, eta asko interesatzen zaie. Behin zeo zer jakiten duenen asko interesatzen zaie. Eta orduan hasi ginen, zer egin zetaken, eta hortzeren Euskal Herri guztin dare ez dakizeman mila Mariren koba, eta hor hasi ginen pentsatzen, lasterketa bat egin zitekela hor.
Mila danak ez dira bisitatu biharko, ezta? Ez. Aukeratzen ditugu, lehenengo edizioan aukeratu genituen 3. Orduan, horrek hartzeu izena hor aventurana, ezta? Ez dakigula, eta nindi no ebiliko gehan zehazki. Hori da. Baina zertan datza orduan. Vale. Koba horiek bisitatu behar dira? Zenbat korrika inbiaren? Ni entrenatzen nahi naiz a tope, Zu entrenau, ze hori oso importantea. Ondo torreko zait, ezta? Gu jaktan genduen gauza bakarra da, nundik abieratu hartien. Bai. Eta Mariren kobak lotu beharko zituztetela, gutxi gora bera, 80 kilometro eginez. 80? Bai, lehenengo edizio 80. Eskerrak behatzi hilabete gate zaizkiten, Bai, hori. 80 inbierdia, Bai. Osea, 2 maratu izango balia bezala, Hori da. Eta, ibilbidea markatu gabe. Guk plano batzuk, mapa batzuk eman genien, orientazioko mapak. Vale. Eta 15 minutu izan zuten, mapa horik ikusiz, ibilbidea burun egiteko, eta koba horita abiatzeko. Ze, ona, eta zela, altxorraren bila ibiltzia bezala, koba batea iristezea, eta ze topatzen dezu urrengo koba guteko. Arri bat, lehenengo. Arritxo bat? Arri bat. Eta pixu hori ere bai eraman inbiar da? Claro, arri txikik die, baina oso politek. Markauta, marrazki batzukin. Horrek usi eta arritxo bat ekarri zula, horren tankerakoak izan laike? Hau, horrela markatutakoak, baina beste erabateko harrik ziren. Vale. Eta, koba bakoitzen baita, mitologiko pertsonaiak aurkitu zituzten. Eta, claro, guk badakigu oso ondo nola Mari ikusi bezkeo ezin zaiola begitara begiratu, bizkarrik ezin zaiola inoiz eman, baina, hori gutxinaka, parte hartzaile ere esplikatu egin zitzaie. Eta kanpotarrei hori ondo esplikatzen zaie? Bai. Horretako gentien etorrera antaungo mitologia inguruan ibiltzen dan taldea geneukan, eta haien bitartez, Iepala, barkatu. Lasai, jarraitu. Bideo bat egin genuen, esplikatuz, zein behar zan, Mari ikusizkeo, zein behar zan, galtzagorri ikusizkeo, eta horielako pertsonaiak bilatu ezkeo. Ze ona, zenbat koba pasatzen dira? Lehenengo edizioan pasatzituzten 3. 3 koba. Bai, lehenengo edizioan pasatzituzten Gorbeia inguruan Supelego izeneko itxina barruan dagoen koba zoragarri bat, eta Mari eta Basa Jaun zeuden beraien zai. Gero handik joan ziren Anboto Azpira eta Eskilarreko kobaten sartu ziren, dan galtzagorriak zuden. Eta azkeni, Aketeiko, Ezkorrira joan da, Ezkorri Aratz Parke Naturalera joan da, Aketeiko koban sartu bartziren, baina aurren eguraldi txarra zegoen, Aketeiko tontorrean jaso zituztela harriak. Etzion girua koba barroa sartzeko? Sarrera nahiko traketxa dauke, eta, Eta arriskoak ekiditeko... Eran tartalok esan zuen hobe gainean, bazpare... Ondo. Bai, azkenean... Kontuz, etorri zen da. Eta aurtengo edizioan adibidez, zer pertsonaia mitologiko? Berdina topatuko ditugu? Aldaketak topatuko ditugu edo... Ez dago zergatik. Euskal Herrian mitologian izugarri pertsona morda daude. Horregatik gani joan. Ez dakit berdina prestatuta dauden abentura honetako edo berria topatuko ditugu? Jenderi asko guztan da orduan asko animatu da, Bai. Eta ezen bat parte hartzaile daude? 20 parte hartzaile daude. 20? Bai, azkenean oso proba ezberdina da, horregatik da abentura bada, hasieran parte hartzaileek irteerako puntua bakarrik zekiten, beraz, orientazioa kontrolatu behar da pixka bat, kilometro asko dira, gauza asko daude, beraz, 20 bat parte hartzaile, eta lehengo urtean partea izena mantzuten guztia sartu ziren, bai. Baina urten gorago igual kastine, emmardeu igual. Bai, Osa, limiti bat egongo da? 20. 20koa. 25, bai. Vale. Azkenean, bakarri daude mendian. Kudeatu alizateko, ez da? Ez dago ibilbidea markatuta, ez dago ezer, mapa batekin zoat, beraz, kontrolatuta eukitzeko ez da zain. Fiziko eta mentalki, ondo prestatuta biharko da, ez da? Ni bezalako pastelero bat puntatuta, hori filtroa pasatu biharko da, ez zein bihar da. Bueno, bai, fizikoki prestatuta gomar da, mendiko karrerak egin behar dira, mendia ezagutu behar da. Burua ondo prestatu edukitzea karrera guztietan da oso garrantzitsua, baina horrelako karreratan gehiago. Fiziko eta mentalki, ez da? Hori da. Jakitea, nondik zabiltzan, intuizio bat izatea, nondik joan, jendearekin ondo eramatea, hori oso importantea da. Azkenean, azkeneko edizio honetan, lehenengo 3 iritsi zirenak, ia bidearen 85% batera egin zuten, orduan, elkarrekin joaten jakin behar da. Eta bukaran espreina, ose gertu zan, bukaeran, aketekiko gainean, batek... Eskerrik asko, agur! Batek esan omentzuen, irabazi zuenak esan omentzuen beste bideo bat hartu bartzuela, besteak zaratarekin ez omentzuten ondo entzun,
eta beste biak galdu egin ziren. Eta Pablo Angulo iritsi zen metara bera bakarrik. Lehendabizi eta 12 ordu dituzu egiteko, 12 ordu? Bai. 12 ordu, bizikleta gainean oinez, eixeitaren ekatuitea bat, eta jaude, hoi da, hoi proba. Gogorra da orduan proba, ez da? Bai, gogorra da. Eta ze mailatako, ze tipotako abentura zaleak apuntatu dira? Hombre, adibidez azkeneko edizioan eduki genuen Iker Karrera bat. Iker Karrera oso korrikalari ona da. Uxue Fraile bat, ultretan baita oso ona dena. Kataluniatik etorri ziren, egia esan behar da, erdiak zirela Euskal Herritarrak, baina beste erdiak Espainia guztiako zirela. Danak amaitu zuen proba? Ez. Denboran bakarrak amaitu zuen. Denboran, 12 ordun barruan bakarrak amaitu zuen, Eta beste 4 iritsi ziren helmugara, zegamara, denboraz kanpo, baina koba guztiak pasata. Ados. Eta ordun bakarra iritsi bazan, arek irabazizun, ez da? Bai, irabazik, egia esaten egozutak irabazi zuten. Orea da. Ore bat. Ez da gutxi, Ez da gutxi. Eta Maialen, ibilbidea, markatuta dago, berbera izangoa, aldaketak etorriko dira edo zeto patuko dugu? Ez, azkenen abenturaren funtsa da, zuk jakiten dira bakarrik nondik irtengo den, eta koa batzu pasa behar dituzula. Claro, beste urteko berdina izango zoan, etan abentura izango ja, ez da? Claro. Orduan, hilabete bat lehenago edo horrela esango dugu nondik eteratzen den, baina ibilbidea badago pentsatuta, gutxi gara bera aurtengo edizioaren antzekoa irtengo da, baina oraindik ezin da esan. Oraindik ezin da esan. Ados. Bueno, lagunak, hementxe bagoaz, Maialen tipulina txikitu ditila, nik hau emango jotena da markatu bi aldetatik, atera, eta gero esan duen bezala goxatzen hasiko gea bertan tipulina eta gainuntzeko osagaiak bota. Hemen armendola tostatzen hasiko naiz ogitxoekin, eta bitartean jungo gea honekin nutriziora. Ikusiko zuek gaur emango izkigu aholku bikainak kolesterolan arira. Guazen entzutera. Kaixo Joseba, zer moduz, nahi anaz, honekin nutrizio zentroko nutrizionista. Eta, gaur hitz egingo dutzuet, kolesterolari buruz, ze elikagai diren egokiak kolesterolaren zat, gure odoleko kolesterol maila hobetzeko, eta zeintzuk kaltegarriagoak, eta, horri buruz hitz egingo dut gaur. Hasteko, komentatuko dutzuet zer dan kolesterola, eta kolesterola da lipido mota bat. Gero, hitz egiten da kolesterol ona, kolesterol txarrari buruz, baina benetan ez die kolesterola bera da. Kolesterola garraiatzen dauen lipoproteina bat. Eta, naiz eta ona edo txarrari buruz hitz egin, egia da kolesterola dauela animali jatorriko elikagai danetan, baina landare jatorriko elikagai konkretu batzuk bebai eragiten dabie gure odoleko kolesterolean. Hau da, hobeto da elikagaien jatorrian fijatzea, elikagai konkretu baten kalitatean, eta ez horren beste kolesterol mailan edo kolesterol kantitatean. Hemen ikusten duzue hainbat elikagai, eta elikagai batzuk landare jatorrikoak die, beste batzuk animali jatorrikoak, baina naiz eta landare jatorriko elikagai batzuk egon hemen, badauz elikagai batzuk kolesterol horretan eragin negatiboa daukienak. Gure odoleko kolesterola edo kolesterol plasmatikoa kontrolatzeko egia da bizi estiloak zerikusia daukola, ez? Garrantzitsua da ariketa fisiko alde batetik eta elikadura. Elikaduran ez da garrantzitsua elikagai baten lipido kopurua. Hau da, lipido kopurua baino lipido perfila da egokiagoa, lipido edo gantz perfila, ze klaro, adibidez aguakate batek, ez? Aguakate batek lipidoa dauko edo gantza dauko, baina gantz horren kalitatea ona da eta horrek ez dau gure kolesterolean eragiten. Horretaz gain, animali jatorriko elikagai konkretu batzun gantz perfila bat, adibidez arrautzarena, oso egokia da, eta lehen esaten zan, ez? Kolesterola handitzen da arrautza kontsumitzen ditugunean, eta gaur egun ikusi da ezetz. Osea, bere gantz eta proteina perfil horrek gainera babes funtzio bat daukola gure odoleko kolesterol mailan. Orduan, garrantzitsuena, ze izango da gure kolesterol maila hobetzeko momentuan, ez? Lehenik eta behin prebenitzea hobeto tratatzea baino, baina prebentzio moduan janari ultraprozesatuak alde batera iztea, hau da aurretik prestatutakoak, kalitate oso bajuko estebeteak, opil industrialak, donutzak eta holako produktuak ez die osasungarriak izango, gero margarinak, azkenean margarina
ikusten den moduan landare jatorriko elikagai bat da, baina horrek gantz hidrogenizatuak daukonez, horrek igotzen dau edo eragiten dau zuzenean gure odoleko kolesterol mailan, naiz eta horrek kolesterolak ez zeuki, ez? Palomita komertzialak eta gantz asko ukitzen da bielako hor barruan. Azkenean, etxean palomitak pitxean nahi baldin badugu, hobeto da hartoa bera erosi, eta gantz kopuru hori dana aurreztu, ez? Orduan, hori izango da, kolesterol txar hori igotzeko eragin handiena daukon elikagai multzoa, ez? Eta gero, kolesterol horren mailak hobetzeko, beti izango diona fruta eta barazkiak, azkenean fruta eta barazkiak izan dira gure elikaduraren oinarria, antioxidatzaileetan, zuntzean, vitamina eta mineraletan aberatzak dielako, eta horrek beti hobetuko dau gure odoleko analitika, ez? Eta egunero konsumitu beharko genituzke, ez? Azkenean, egon beharko ziren presente beti otordu nagusietan. Barazkiak normalean egunean 2 aldiz jatea gomendatzen da, eta frutak egunean 3 aldiz jatea gomendatzen da. Gero bai, fruitu lehorrak oso gantz osasungarriak daukie, poliasagabeak izango ziren eurak daukien gantzak, eta horrek eragin positiboa dauko. Gomendatzen dana da egunean errazio bat hartzea, eta errazio bat, konsideratzen da, holandanok ulertzeko moduan, eskukada bat eskua itxita. Arrain urdinak, hemen ez ditzu ekarri, baina arrain urdinak omega 3an aberatzak die, eta horrek hobetzen da gure odoleko kolesterol maila. Eta beti, elikadura ariketa fisikoakin lagunduta, onuragarria izango da, gure bizitzako parametro guztiak hobeto izateko, ez? Bisualki bi elikagai talde honeik desberdinak dira. Ikusten da hemen plastiko pila bat dauela, hemen ez dau plastikorik, hau da, hau izango zen naturatiko landatorren elikagaia, eta hau da prozesamentua jasan dauen hori, ez? Orduan zer gertatzen da? Azkenean, elikagai hauetariko bakoitzan lehen gaia igual osasungarria dela, baina lehen gai hori hainbeste prozesatu ostian, temperatura aldaketa pila batekin, horrein kalitatea asko murriztu dela. Orduan, berez, hau dana ez da beharrezkoa hartzea. Honek egunero sartu ezkero, ez diela izango gure gorputzaren zat osasungarria edo motorra esaten dana, ez? Joseba, hau izan da dana, eta, espero dute baliagarriak izatea kolesterolari buruz eman duten gomendio danonek. Eta, beste bat arte. Handa ibili. Ai, ama, naia, mila esker, zea golku honak eman dituzun, eta egia esan batzutan despistatu itegea, baina ondo da osuek garbita argi guztia gauzak. Mila esker, eta jarraitu goitugu zuen aholkoak, hain bereziak eta onak dianak, ez da? Egia esan... batzutan, despistatu itegea koipiekin, zein dan zein zertako balio zerrek, eta emateu koipia dandana txarra dela, baina indarra koipian dago, ez da? Hori da, eta indar pixkate behar da, korrika egiteko. Asko, hori iteko, asko. Mariren kobak iteko, indar asko behar da. Gurean jarraituko dugu, hemen dazkauna da, behitu, almendola vuelta eta vuelta, sigortu itugu, eta hori utziko dugu, majaua iteko. Baina esan dizuetena, majaua iteko, honea bota ituten batzuak ebai, harrapatuko ditut, bale? Hemen dazka lau, ale, osoikan bota ditutenak, eta baita eringo dituguna da, majaurako utzi bertan. Eta hor dakauna dira armendolak, dakau nogila eta baratzuria. Gio, olio tanto batekin, majauko dugu ondo, eta listo. Eta hemen, indeuna da, untxionei bai buelta eman, indeuna da, untxi guztia markatuta dakau, eta hoa ingo deuna da, barroa bota, eta tipulina dana barroa botako jaure bai, bale? Oso du. Hemen dakau tipulina barruan, itziko dugu pixka goxatzen dena elkarrekin, pixka datora barruan pixkat, ez pehatzia baina bai kolore pixkat hartzen, eta gero bai ondoren botako dugu azafraia, botako dugu erramua, eta baita ere botako dugu ardotxuri eta salda, bale? Eta gero majaua gainetikan botako dugu, Eta aldi berian bai esan dut, gorringuak abaeraztu behar ditugula majabaiteko, ingotena da 2 arrautzoiek egosten jarri, ingotena da esnia berotzen jarri polentantzako, eta zu lagunduko jazu, adibes, tipulatxa horiek zurituko ditugu, eta osoikan utziko ditugu, bale? Glaseatzeko. Orduan, ipurditxuak endu, puntxak endu, eta aurrenengo geruzak endu, bale? Gero jarriko zea bai azena jo eta patatakine bai, bale? Oso ondo. Venga, eta hau esan da, gauza gehiago kontatu behar dizkiguzu, bale? Bueno, aurreko edizioan arau bitxi batzu topatu genitun. Hontan izango ja horiek gehi beste hainbeste, edo... Horiek behintze bai. Horiek behintza bai. Kontatu jendia izentzuk dian. A ber, arauak.
lehenengo, mugikorrek ezintzan eraman. Mugikorra eraman behar zuten gainean. Eta hori da, zer da, GPS-a trampa dalako ematia? Bai, azkenean. Mapen bidez, ozerrekin... Gaur egun, maparekin guiatu behar bali ziren, gaur egun mugikorrak asko lagundu dezake ibilbideak. Claro. Eta orduan, eraman behar zuten segurtasunerako, baina prezintatuta. Ados. Eta... eraman behar zuten, guk antolakuntza taldean beti esan dugu, barritak ez dakize bestea. Bai. Munduko barrita energetikorik onena txorixo bat zela. Benetan? Orduan, prezintatuta eraman behar zuten segurtasunerako. Zergatik, han? Bazpare, hori zalako, emergentzia handi bat balin bazuten zabaltzeko. Edo txorixoa, edo saltxitxoia, edo fueta ekarri ziguten Kataluniatik. Bakizu ni elurreta juten nahi zenian, telezinan jendia gateatzeko, mikado, bestia gateatzeko, eta ni gateatzeko, fuet, pan! Eta hola gelditzen zaida alboko, eta ni... Egia esan, eta kiston ondo sartzea, hemen dian, aragi puzketa lehor bat, bueno, erra alimentua. Bueno, veganoak ere izan zitezken, hor guk ez gainetzen... Badaude txorixo veganoak bai, badaude. Eta beste alde batetik, alkandora. Nola alkandora? Alkandora? Alkandora eman behar zan? Mariren aurrean elegante azaltzeko. Bai. Alkandorarekin joan behar zen. Bai, eta... Kuadroduna, lixoa, hawaiano hori, danetik ikusi. Hori ere bai ondo presentatu, eta ibertuan teotorea iristeko, ez da? Batzuk hor, txubaskero tartean, ez dakizten kapan azpean joan ziren, baina denak alkandorarekin. Ai, ama, ona, eta alkandora kuadritozkoa izan behartzun, edo... hori bakoitzak hawaianua, edo... Bai, bakoitzak zeukana. Ondo. Baina bai, horrelako... Ze, bitxikero, txoixuana bat, alkandorana bi. Eta telefono. Murigorra ondo gordeta. Hori da. Vale. Aurten jarri berralde zuen beste zerbaitola berezila. Horiek beintza bai. Hori gustatu zitzaizkigun, eta ikusiko dugu ze gehiago kurritzen zaigun. Vale, eta abituaiamentuak, zeuden, nola zan? Ez, gauza da, zeudela ibilbidean zehar 4 puntu. Bai. Non korrikalari bakoitzaren lagunek asistentzia egin zezakete. Hor bakarrik, hortik kanpo ezin zen. Nola lagunek? Lagunek eotia zekaden bertan, eta edo zer gauzakin lagundu alzuten? Edo zer gauzarekin. 80 kilometrotan, ez dakizunean nundi joan, edo zer gauzarekin lagundu zezakete. Bai, dana gutxi izan, dana gutxi. Eta adibidez, zerrekin laguntze zion? Lagun bat zeon zaita ze? Ura edo janari energetikoak ematen, erropa aldatzen... Handanetik zeuden batzuk, familia guztiak furgoneta hartuta egun pasa egiten ari zirenak gurasoi laguntzen. Eta lagun horiek, eta bazekin ibilbidea, o bakarrik abitaio mentuan zeon, edo ezintzun geho sekretitoik esan, ez da, geho handikan juntzaite, geho bestiein. Aurreko gauean, irten aurreko gauean, ordu batzuk lehenago, bidali genien asistentzia puntu horien GPS puntuak. Bai. Eta besterik etzekiten. Pasako dira hemendik, agian, edo ez? Agian, iristen badia, Hori. Zea aventura ona. Bai, jendea oso gustora zegoen. Bai, ez da. Sartu zen benetan zenean. Bernola dijo nonekin. Aventura bezala hartu zuen, ondo pasatzera joan ziren, eta egia esan izugarri portatu ziren parte hartzaileak. Eta Maialen, zenbat lagunen artean antolatzen zu? Zenbat kostatzen dago antolatzia? Azkenean laguntalde bagara, 6-7 laguntalde bagara, argazkilariak, bideoak egiten dituztenak, arbitroak, lasterketa antolatzaileak, eta gustora egin dugu. Egia esan lan askorik ez digu suposatu. Egia da, ez dago lantzeko ezer Euskal Herrian. Euskal Herrian ez, baina nunbaitetik harrapatu gezue ideia hau, edo nunbaiten ikusi dezue. Badaude karrera raroak. Adibidez, Katalunian badago bat, guri oso grazia handi egiten diguna, dragoibolen karrera dago. Dragoibolena? Dragoibolak bilatu behar dituzu ibilbidean zehar. Kinton lainoan. Adibidez. Orduan, badaude karrera bereziak. Gero estatu batuetan Barclay deirako batean ere, oso famosoa den karrera batean, egin behar dituzu, liburu bateko horriak bilatu. Liburu bateko horriak bilatu behar dituzu, osea, burutzeko... Bai, eta bueltaka dira zirkuitoak, bueltaka egin behar dituzunak, berriz leku berdinera bueltatu, eta horrela ginez. Orduan, gauza bereziak badaude. Hau bezalakoa, guk ez dugu bilatu. Beraz, esan dezakegu, igual, lehenengoa garela, Mari hemengoa da, Mari beste inun ez da, hori seguru. Eta Mariren kobak ere, baina korrikaldin batola mitologiakin lotuta da ona edo? Badaude zestoan adibidez kobetatik pasatzen den karrera bat, eta horrelako gauzak badaude. Beasaingo maratoiare Marimunduko deitzen da,
eta badaude gauzak, Mariren inguruan, baina horrela Mari ardatz hartuta, esango genuke ez. Bueno, hemen, listo dakau gure polenta. Hemen inbiar deuna da, guain ez botaiot azafrai pixkat eta erramu pare bat otaxola krak txiki bat indan. Oso, noiz, Ardo txurila. Nola zea, barazki horiekin? Banoa. Basoa txerrik itxarraka, ez da? Hau, ardo txurilan golpe txiki bat eman, guain salda, eta gixatzen utziko dugu, eta gero esan deuna, gorringo horiekin eta majaborrekin, aberaztingo dugu gixau hau. Hemen dakau ja, martxan. Vale. Gero horri aberaztu berdugu gorringo gazta eta intxaurrekin, eta honekin lagunduko izu nire bai. Ingo dituguna da puxketatxo batzuk, glaseatzen jartzeko geotena. Eta antolamentuaren gauzeik gatzena zein da, txarrena o zaiena esango genu. Bueno, aurtengo lehenengo edizio hau oso ondo joan da. Ez dauko gauza gaitza zainik, jende apuntatu da, jakin gabe zertara zijoan. Edizio zaila aurtengoa izango da, non... Zergatik, han? 20 persona baina gehiago apuntatuko direlako eta guk aukeratu beharko ditugulako zein bai eta zein ez. Claro, ze fijate esaten beste maratoietan eta nundik noa ibilian jakiteko zein eta nola dauden prestatuta edo nola kudatu gara zu hori. Izena materakoan eskatzen diegu kurrikulum txiki bat bidaltzeko, azkenean guk ez ditugu korrikalari guztiak ezagutzen, eta zer bai edo zer ez esateko, bai ibiltzen dugu kurrikulum hori, raidetan ibili diren, orientazio probetan, azkenean horrek guztiak du parte abentura honetan, orduan bai galdetzen diogu horrelako gauzak. Zein izan zian kezka hundienak adibidez parte hartzaienak edo? Zeoz izango zan, lehendabizikoa izan da, esango zuen jope, bau. Ez ekiten norazeto zen, ez ekiten ezer. Orduan galderak ziren 1000. 1000. Baina bukatu hostian, adibidez bukatu hostian esanen, jope, bau, pixkat hobetu inberdu, inberdu beste erabatea, danok iritsia, errexago, bentsat, hogeitik batez izteko, bentsat erdiak izteko, ez da, elmugara. Lehenengo harria, lehenengo koba bakarrik pasazuen, gallego batek esan zigun, bizian pasazuen egunik onena izan zela. Horrekin ja... Lehenengo koba bakarrik pasazuen. Beraz, jazta, jendea sartu zen abentura horretan, eta bizi izan zuen abentura bat. Bueno, guaningo jasuna da honeu, zuriture bai, bale? Zuri gailu emango izut, zuritu, eta... Nik hemen ninditu borobiltxuak patatakin, eta horiekin igual laukitxuak ingoitugu. Igual erditik moztuko dugu, eta borobil erdiak ingoitugu, meia esfera, esate jana. Bueno, hauek barrua, eta ingo duguna da, behitu aurrena txalota sartuko ditugu, gero azena joa eta patata sartuko ditugu, eta azkenenguan sartuko dituguna da kuiatxua. Zergatikan, xamurro dalako eta bestela desein ingo zaizkiulako, bale? Bueno, eta lasterketa honetan zein da zure eginkizuna? Nire eginkizuna da ordenadoren atzean egotea. Korrikalarekin e-mailak bidaltzea, harremanetan jartzea, izen emate horriak prestatzea, horrelako gauza, nerea atzekoa da, badaukagu jendea... Atzeko lanak, ez da? Hori da, badaukagu jendea mendian asko ibiltzen dena, korrikan, 20.000 buelta eman diona ibilbide guztiari, ibilbide onena bilatzeko, baina nerea ez da hori. Nerea da, ordenadore atzean antolakuntza lanetan ibiltzea. Eta hau dena iteko, zure korrikalaria izan zea? Edo, ez? Ez, ni mendizalea bai, baina hortik aurrera... Korrikalaria ez. Baina kobak ezagutzen zenitun danak? Ez da? Ez da ere? Azkena ezagutzen nuen, etxiondoan eukalako. Baina, ez. Badaukagu horretarako jendea, eta horretarako oso ongi prestatua zegoen jendea gainera. Bueno, oingo deuna da gero bolatxoak ingoitugu. Hori, guain, hori izan dizun bezala, hola, moztu horrela ze, bertara botako ditugu, hasiko geha goxatzen, arrautzak iaia egosi zaizkigu, ingo deuna da atera, eta ingo deuna da bitartean alioli jatetxea jungo geha, eta ikusiko zu, kalzotan garaia iritsi zaigu, eta nola ez, areagoaz kalzota bat itea. Ikusiko zu ze gauza erra. Kaixo Joseba, Aliolen gaude, Arantxa eta Maite gara, eta Kataluniako errezeta bat erakutsiko dizuegu nola egiten da. Kalzotak. Kalzotak Kataluniatik etortzen dira, eta historia kontatzen du baserri bati hango paiesak, astu egin zitzaion tipulinak urte batetik bestera landatu gabe. Orduan jarri zuen lurrean eta okurritu egin zitzaion esparroak antzekuak estaltzen dute goruntz txuria gelditzeko.
Eta orduan hori probatuzun, gero hango saltsak Katalunian asko egiten dituzte fruto sekorekin, eta okurritu egin zitzaion hau. Kalzota izena etortzen da, hor kalzar esaten dute lurrarekin, kalzatu eta horregatik kalzota deitzen dira. Gure kalzotak guk egiten ditugu brasan, saltsa romesko berarekin batera dijoa, eta ingredienteak dira urrak, baratxuria eta tomatea brasan eginak, almendrak eta ñorak. Ñorak dira txorizero antzekuak. Claro, importante ere bai olioa. Olio hori gabe ezin da egin. Oain saltza egina dago, nire aizpamaitek egingo ditu kalzotak, bea da brasan egiten duena. Kalzotak egiteko, parrilla behar dugu, gero zutan jartzeko. Eta banan-banan jarri egin behar ditugu hemen. Kalzota hauek astero ekartzen digute balsetik. Toki askotan egiten dute kalzotak, baina benetazkoak balz da. Eta handik ekartzen digute astero. Hau, normalean hasten da abenduan eta bukatzen da apirilean. Behin hemen jarrita zutara eramango ditu. Zua ondo piztuta egon behar da, zeratik Katalunian egiten dute beti kanpuan, ezta? Eta ez dute ikatzarekin egiten. Sarmentokin egiten dute, eta behar dutena zua bizi-bizia. Guain, zutan jartzen dugu alde batetatik. Eta han daude, 3 minutu eta erdi, gutxi gora bera, beltza jarren denean, buelta ematen dugu. Eta hasiko dia bere jugillo rateatzen. Gure jatetxea katalana da, eta hango produktuekin lan egiten dugu, eta dana normalean brasan egiten dugu. Hau jateko, bero jantzi behar da, zeren eta azala kendu behar da, eta gero romeskorekin hor sartu kalzota eta goiti beraino jan. Oso divertigarria da jatea eta gozua batez ere. Eta gozatzeko zikindu behar duzu. Jatetxean dakagu menu kalzota, eta menu kalzota dira kalzotak, eta gero hango butifarrarekin, monjetarekin. Monjetak dira babarrun txuriak, postrerako krema katalana. Eta kabaren kopa bat, hango tradizioa delako. Eta kalzotak probatzea etortzen dira kuadrilla, sagardotegira eta kalzotak nola garaia parean daude. Ja, kanpokoa egina dago, baina ez dira bukatu egiten. Barrutik bukatzeko egiten, jarrin behar ditugu, hemen egunkarietan, eta poliespan kutsa batean sartzen dugu. Eta hemen ja bukatzen da egiten. Hemen daukagu Arantza egindako saltza, eta oraintxe erakutsiko dizuet nola ateatzen ditugu mailara. Teja batean jartzen ditugu kalzotak, hango itura delako, eta ikusiko dugun, ondo egina dauden, ala ez. Oain ja prest gaude hau disfrutatzeko, salsarekin, beroarekin, eta zure zain gaude alioli jatetxean, disfrutatzeko. Hala, agur! Hau Parantxa eta hau Pamaite, guain ez teu Katalunian joan berola kalzota behar batiteko, hemen bertan alde hori negia esan, kiston plana da. Planazo bat. Zek xamurra dauden, behian peixkitua, baberua jantzita, hor kiston triskantza pasa, eta ondo pasa, eta gaina ondo ligatu. Bueno, lagunak, goxatu aldezunak haber azaldu bertara, eta nire azalduko nahi zaldeten neurrian. Hemen txein deuna da, beitu, gauza da bakarrik indeu, Hor, patatak, txalotak, eta asaneioa gendun, salda bota dio, eta guain gatza pixka botako jot. Eta hor utziko dugu esan duguna, glaseatzen murrizten dena. Nik bertatikan bolatxok ingoitut horrea botatzeko, esan duguna, azkenak ingoitugu, zeatikan hori denei gehiago kostatzen zaio xamurra jartzen, kuiatxue, baino. Eta hemen inbiarrezuna da, majaua prestatu, emango izut hemen almiltza, morterua, eta ingozuna da, dena bota berren, kosta ingo zaizula, gutxinaka jun, bale? Gutxinaka jun, gorringok hemen dazkauia zuringoak enduta, eta ni inbiarretena dare bai, haue batzuk pixkat gorritu,
bertan sartzeko, eta bagoaz txerrek itxarraka. Eta behikua martxa jarrikoet, esan deuna da, pixka tostatzeko ere bai, zea batzuk, intxaurra batzuk, berta botatzeko beti tostautako gauzak goxu egoten dira, Bere tokia ematen Bere tokia ematen dira, dudik gabe. Bueno, eta beste lasterketa batzuk antolatzetikan bazen tozen zu, edo hau izan da zure lehendabiziko esperientzia? Ez gea, karrera mundu hontan ez da lehenengo aldie, oten naizena, ez. Ni Zegama Aizkorri mendi maratoia antolatzen ibiltzen naiz urtean zehar, eta, karrera hau ere hola sortu zan, ez? Eta zergatik sortu zan, zer, zehoz xazmangarrio nahi zinuni, zehoz txikillo, zehoz abentura saliago ezain beste lehiaketakin, edo... Egia esan, Zegama Aizkorrien ingurun da biltzen, jende batek esan zidelako, eta oso interesgarri dituzitzetan, euskal mitologia nahi asko gustatzen zait, mendia baita, eta hola lotzek, Osugun, antolatzaile bakarrik etzea sortzaile baizea, ez da? Bueno, zehoz egiten deu, saiatzen. Zenbaten artian sortu dezu hau, oso izan zea horren ikurra? Ja, pixkat martxan zeon esan ni sartu nitzeneako, eta 10 gehiazten. 10 antola. Bai. Ados. Eta dena bertakoak zeate, dena segamakoak edo nungoak zeate antolatzaileak? Ez, antolakuntza taldeen, Kataluniarra dare, Madrildarrak, Bizkait Sopelakok, Elorriokok, bai. Nahiko bario pintoa da gure taldea. Eta antolatzaileetakoak ere bai parte hartzen du, edo antolatzaileetakoak bakarrik gustatzen zaizue besti goxatu araztia, edo zer? Kasu enten ezin zan parte hartu. Claro, bestela truko dana zen eskin, ez da? Hori da, guk ibilbidea bagenekilako. Baina, normalean bai izaten dira batzuk parte hartzaileak, edo karrera hontan, edo beste batzuetan, eta bai. Karrera mundua gustatzen zaigunai. Naizta nahi ez. Eta Segamak ez don tinglaua izangoa, ez da? Hor beti zen dozala ni beti deituet eta inoiz ez lortu. Beti guztatzen zaitu horkorkak, txantzazan, baina oso zaila omen da lortzia, ez da? Bai, izen emate asko daude, dortxal gutxi, azkenean, parken ardularrela zaindu nahi balin badegu, askoz parte hartzaile gehiago ezin ditugu sartu, ezin ditugulako ebakuatu zer pasatu balin bada, eta segurtasuna dalako lehenengoa edo zer gauzatan. Dudik gabe. Hori da. Eta orduan, guantxe hongo da jendea jazai, zozketa segitun izango dalako dortxalena. Orduan, jende asko hongo da bai, zehan bat pentsatzen. Zenba jende apuntatzea adibidez Segama Aizkorrin? Aurten ez dakit, oso ondo goendik zenbat, baina, 13.000 apuntatutako urteak izan dira. 13.000? Eta zenbatek hartzen du dute parte? 500 parte hartzaile. 500 parte hartzaile, osea, 12.000 eta piku. Ez ezko esan behar ditut, hori da nere arazoa. Eta horiek gonbidatu, Beitu, nik beti esaten dien, Maridenko bak trail ez, baina Zegama Aizkorriko ibilbidea urte guztian markatuta dago, urte guztian gaudean, etorri urtean zehar. Urtean zehar, eta jendea saltzea alda. Bai. Eta zehar saltzea, entrenatzea eta holak hor bertan ja topera egoteko, edo... Danetik, etortzen da jendea ezagutzea, kanpotik, etortzen da jendea, entrenatzea, egia da maiatzaren 26an izango da urten, seguro nago, aste santutatik maiatz guztian zehar, ikusiko dela asteburuetan, gehien bat asteburuetan, jende asko. Jende asko mendian, aurrera, atzera, eta esatuzula, honek igual dorsala aukiko da. Hainbeste jendek ibiltziak ondo kudeatu behar da, eta bintzat berta jutean jendiai, pixkat buru belarrioteko, zaitzeko ingure girua, ez da? Bai, azkenean, egia esan behar da alima da, mendi lasterketetan abidien jendea, bai da, jende bat mendia gustatzen zaiona, beraz, alde hortatik ja kontzientzia hori badaukan jende bada, ez da ezerrezetik atera dan pertsona bat, eta orduan normalean, bai zaintzen dela, bai lasterketan, baina mila guten baia beti dago, txoroen bat hortarten bai, ez da? Bai, beti goten da, baina... Adion biharkoa, ez da? Baina, bronka botatzen ere jendeak badaki ingurukoak, Bai, ez da? Hombre, bronka, esan behar dana esan inbierda egia esan, Gure inguruak zain du inbierdia. Bai, eta hori ezin da bota, eta horrekin? Ba, dejo hemen gutxinako txinaka. Oso ondo goaz. Vale, nik hemen ikusi ezue, indetena da hemen gazta bota, guaina honei vuelta eta vuelta emango jot, eta pixka gehiago berazteko, ingo deuna da gainea, gorringotxo bat bota. Vale, hola, ingo deu. Nik eia gorringo konea bota ingo ditut, Bai, bota ja bertara gorringoak, oso ondo. Igual ahonduko izut hor golpe bat ematen horrei, dena... Igual, bai. Bai, gustatuko zaiten dena sartzea honea, aberazteko, benetan, historia. Kusiko zu hemen, Earrein dugu honekin. Ze goxua da hon, hau, polenta hau. Gaztakin krematuta, gurina bota dio besnian, eta guain, oi gutxi balitz, gorringotxo bate bai.
Vale, hemen ikusi ezue utzietela hau, baina hau gehoak izue dilista batzuk egiten baitu zue oesein gauza, o krematxo bat iteko, busketa txikitan jarri, eta aprobetxatu. Vale, eta hau faltaz eski bertara botatzeko. Vale, hau listo, hau ere bai, eta hau ere bai. Bueno, bago, atxerrik itxarraka. Bueno, eta Mariren kobaren trailea bueltatzen. Bai. Jendiak, iradoko izunak eta badaki bota izkizuela, eta ez dakitor zezateun, zezkatzen jendiak. Ba, jendeak esan diguna da, ez asko aldatzeko. Gauza asko ez aldatzeko. Ez, ondoari ginela, eta... Zeitxura hona da kanonek. Horrela botako deu. Vale. Eta ingo dugu hori bilon artian, bale? Zeri kontatzen, barkatu. Ba, ondoari ginela eta ez gehiagi gauzak aldatzeko, baina, klaro, 20 parte hartzailea, gehiago nahi dute. Hori da gure arazoa. Karo, nola kudeatu behar ditzu? 20 oso gutxi dira, azkenean, ez da? Bai, baina azkenean mendian bakarrik daude, ez daukate gurekin inungo harremanik, beraz, askoz jende gehiago ezin dugu sartu. Ja. Bai, ez arriskutsua, baina kontroletik jungo zitzaizuen, da goza da kontrolatuta egotia historia, ez da? Hori da. Hobe da gutxi eta ondo, ez gehiegi eta gero zerbait pasatzea. Hori, dudik gabe. Lehen dauziko eta behin, ondo, osasuna, mendi ondo zaindu, eta gehore bai, pertsonak ez da. Hori da. Bai, eta... Eta noiz hasi da jende izena ematen edo, ja, izena ematia da, o nola da info panorama? Ez, bueno, zu abisatu nahi, Nik abisatuko izu. Abisatu. Zuk segi abildua Mariren Kobak Trail, Instagramen, eta hor guk informazio guztia jartzen dugu, argazki zoragarri batzuekin, bai aurtengo ediziokoak, bai aurretik genduzkan argazkiekin, eta irai aldera zabalduko dugu izen ematea, beti bezala. Eta zehazki, azaruan izango da, bai o bai. Bai, San Martinen bueltan. Horrat itxoixo muturra eta eman berda. Hoi da, Bai, San Martinen bueltan, horrela tokatu zen lehenengo edizioa, eta gustatu zitzaigun. Eta orain, San Martin ondo dijoan nahi heldu inbiartzaio, eta orduan, izen ematea urtengoa, komplikatu xagoa izango da. Gainera, aurreko edizioan parte hartu zuten, ia gehienek idatzi digute esan ez gurekin ere gogoratu. Parte hartu nahi dutela, ez duten nahi galdu hori, ez da? Ez da, erreza. Ikusiko dugu nola egin. Bueno, haure bai, abitu nik horrengo estigotan, horrea botare bai, dena txikituko deu, eta hemen ia dan antolatu da gau, Gure aventura untxiak indeuna hemen, hau da, eharra indeu. Beitu zeitxura hartu du majaua bota dionian, Ja. Romesku emateu, Katalunian kalzotana bezala, Bai, hola, lodi. Bai, tomatia falta, tomate hor fundamentuak inda. Bueno, bago atxerrek etxarraka. Beitu zeitxura, oire listo dakau, ez da? Ezin hobe, dena botako dio barrura. Eta, ni usten dere patata horiek eta jat bigunak egongo diala, A ber, guantxe ingoetena da pintxatu, jagiteko zemuz dakaun. Bueno, eta hau dena indageo, ez dakit, zinda zure hogi bidea, denboa libria eta baldakazu, ose? Denboa librea, bai, badaukat, eta... Samurtu dia. Mendia joatea, lagunekin egotea, mendiak denbora asko hartzen du, bai, gure bizian. Ez bakarrik lasterketak antolatzen, mendian ibiltzen ere, bai. Gurian itxasua bezala, azkenian medilla misizeat eta, Bai, guki, ez zaigu beste aukera handori geratzen, ezkorri daukagu hor egunero begibistan, bertara joan egin behar. Ona. Eta jutezea, ze pasia, denboa pasa, edo ontxotxa eta olakotare bai. Beitu, nik esaten diot beti. Nire antolakuntza, Zegamaizkorreko antolakuntza taldean badago guarda izandako bat. Bai. Eta harrek beti esate, baina ibiltzen zean lekutan, hor da ere, nik behar dut señale luminosa gigante bat. Ostiko eman berdiozu, ez da? Ostiko eman berdiozu. Baina lehen, hemen hartu, hemen. Hau hona da. Behin ikustezunean bat zeituen ikastea. Behin ikustezunean ja... Hor xarma sartzea zaizu eta ja... Odolian sartzea. Hori izangoa. Bueno, hemen txingo deuna da, behitu, Untxitxua jarriko deu. Adibidez, hemen paletilla pusketatxo bat. Hemen atzeko hankan izterran pusketatxo bat. Gero jarriko deula ni asko gustatzen ditena ere bai pixkat hola kostilitakin ere bai. Vale, erramu ostotxo oken dingo dio. Vale, eta baino ni botako dio gainetikan. Indeun saltxa potolo hau. Bai. Romesku, Mateo, romeskua, esan dakoa, koloria falta zailo, baina bestela, baleko, izango zan, Antzea. Hauek, bai, ikusi zue, salda ja murriztu zaigu, salda junda, eta hauek prestazkau, platera datzeko, hemen ningoetena da, zuak itxali, hau hemen nekan zikina, bani joa beste baten bila,
eta baita ere beste bat, polentantzako. Bale, hemen jarriko dituguna da barazkitxo batzuk, horrelaxe, beste, ze falta zaitor, patata pixka gehiago jarriko jo, ezta? Bale. Bai, danetik pixka. Eta txalotatxo beste bat, ere bai, horrelaxe. Eta historia bukatzeko. Hemen jarriko jola bolatxo bat. Polit jarrita. A ber, keneltxo bat ingo dugu, Elatu izango balitz bezala, a ber. Holaxe, ingo duguna. Bat, bi, hiru, hola ite dugu. Eta igual bire bai olakoak, ez da? Bai. Venga, bai, bire bai. Pentsatzen dut antolakuntzakin topera biliko zatela, ja, ez da? Bai, bueno, azkenean lasterketa hauek urte guztia behar dute, orduan, bai, ja, hasi dugu fetxa esan dugu, eta gutxinaka informazioa ematen joango gara. Ados, badakizue, komentatu, nun apuntatu behar dira. Instagrama. Marilenkoak trail, Instagramean sartu eta hor gure informazio guztia. Mi esker, etortzegatik, mi esker olako abentura goxok eta politak antolatzegatik, baten motxak guen guretzak joan, bale? Venga. Bueno, lagunak, gu hemen jarraituko dugu kosinatzen, mi esker horreteatik. Agur.